Hola. Bueno, joder, zela hasido en 2021, Dios, hoi otzain jauena, kriston otzain jau. Haundixa, ni gaina kalefazio bari nago etxien kriston otza. Eta edurre, ostra, hori da, edurre otabierra. Edur mordo baten jau. Oin gainera gaur egun, ez daukutzu lehiotik begiratu biharrik, edurren jaula jakiteko. Osa, zuk eukizeik etxeko persiana danak itxitxa, baina badaz beste lehio batzuk, erakuste utzuenak etengabe edurren jauela. Sare sozialak, adibidez, Instagram. Osa, hori da argazkixe jarri bierra edurren jauela. Benga argazki bat, benga beste bat. Benga, a ber, edurre dala, ez tala urrie. Osa, emuten dau, danok erakutzi bierra daukauela, lehenguak izan garela edurraz apartzen, lur kantidaderik haundixena ikusi dauela, eta edurretan hobetuen pasaugat dauenak izan garela. Alatabe, niri oso ondo iruditzen jat, esan gurot, argazki jartie, benga, zuzaz horri Instagramen, da benga, a ber, 257.000 postunda, eta zazpi argazki ikusi edurretakoak, bien. Oin, hor, argazki horrein azpixen, jentie jartzen dituen gauzak, oza, adibidez, batzu jartzen daue, askok jartzen daue, elur urte, eskur urte. A ber, baina zui zintzuk uste duzu zariela, lauaxeta. Osa, a ber, Instagramen da bilen euneko 90 ze inporta jako zenbat eskur egongo dien aurten. Zer dauku, txarrikortak etxien, zegara, baserrikerrak. O udazkenien bebai, udazkenien zea arboladanak gorri da zenien oso politiak ikusten di, oso enkuadre politiak danok, enkuadre politien nahi behira hor, bien, oso ondo, nik hori danoi oso ondo nartzen dut. Oin, barrire ikusten bot noizbait Instagramen norbaitek idazten dauela udazken koloretan, niri embolia batek emungu zuzenien. Osa, Instagramen udazken koloretan agertzen dan bakoitzien, Benito Lertxundik, egile eskubideak kobrauko balitu, honazkero biziko litzake bora-boran 2.000.000 euro balitxe doen txalet baten. Osa, diru asko eukiko luke. Osa, mesedez, ez jarri ja udazken koloretan, ez dakit, ba, izan, abestixo oso politia da, tirapu egixe da. Baina izen apur bat originalauak, ez dakit, ba, jarri, beira, Iker Laurobak, badauko disko bat udazkena izenekue, ba, seguru hor badazela abesti mordo bat, ba, letra politiekin, ba, jarri hori, bestela asmatu, ba, ez dakit, ba, izen originalauak, eta idatzi, ba, ez dakit udazken nana gorri-gorri, eta ni jartzen naiz, ba, pikirri-pikirri. Adibidez, edozer gauza izendik, edozer gauza. Baina ez joan sasipo eta estilo hortan, oza, ez daukutzu erakutzi biharrik atxotitz geixen dakixen euskalduna zarienik. Hori da adibidez, udazkenien doda berrixen goixetan zerua polit dagoenien hola gorri eta naranja jende asko jartzen dagoenien goizargi arratx euri. Osa, hori ja ez da poesia, horri ja naskien duten dago. Osa, favorez, ja, itxi, izen originalauak. Eta kontu eda gainera, okerrena da, hau da nahu egiten duela, bestien arreta piztiagatik. Osa, bestiek guri kasu apur bat egiteko. Osa, ez ezagun batzun, zera, atsegin dut batzuk lortzeko. Hori da, guk argazki bat igoten duenien moduen Instagramera. Osa, ez dugu edozein argazki igoten. Osa, esan gurot, ez dugu zatar agertzen garen argazki bat igoten. Osa, zatar agertzen baldin bagare, da propio topautako zatartasun bat. Osa, bestela horri biltzen gare, 50.000 argazki ateraten, egokixen atopa huarte, eta ez, hemen begi bat beste baino txikina dauket, hemen papada apur bat ikusten jat, ez, hemen igual entradak ez dikizen. Bueno, ez, edozein ez dugu jarten. Baina egon tranquil. Ze beti dau lagunen bat, bere borondaterik onenakin, zuk sekule jarriko etzeuken argazki bat jartzen dauena. Beti, bai? Zuk esaten duzu, ostra, argazki hori, nik hori izteki bat jarriko neuken, da zure lagun horrek, pumba! Bere borondaterik onenarekin, Ontxe jarrikutzu eta adibide bat, atzeko argazki hau, bueno, lehengo Aitziber agertuko da, Itziar Atienza jarri hauen. Nik enun jarri, hoi garri gelditu daia. Itziar Atienza jarri hauen, Aitziber hori agertzen da, ikusten duzu hemen, Aitziber, guapa, irri fartxu, alai, berak oso irri farren naturala dauko, oso ondo daki hori eitzen. Eta bapatien, onduen, nau, ni. Bai, lepo barik, Aitziberren besuaen erruz, bai, irrifarre behartu xamarrakin, kopetan nire brillo karakteristikuekin, ondo fijeta baldin basarie, kopeta hortan Itziarren reflejua ikusten da argazki xeateraten. Belmezeko aurpegik, Bai, belmezeko aurpegien bai ikusiko da hor. Eta gorri, oso gorri. Udazken koloretan. Zu, baina, horko hori behar ninaz. Osta, zangurot, ninaz nire imperfekzio danekin, baina ninaz. Eta ezin duzue imaginau momentu hori, ze momentu zorion txu izen zan. Osa,
que golpia da, Osa, nire burue, gentiei, guapo eta original erakutzi guran denporada nien, eta bapatien nire lagun bate jartzen dau, ni zoriontsu nauen argazki bat. Horrek zesan gure dau. Bestiek geixo maiten nautela nik neure burue baino. Osa, horrek aldatu inbide dau. Osa, nik gomendatzen dutzuet, zueipe saiatzia hori aldatzen. Eta az gaitezen poliki-poliki. Itzi, eskerrik asko.